Kaixo denoi, hementxe gaude beste bain ere Lea Artibain eta Mutrekun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaur urriaren 3 da eta egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Jose Luis de Castro Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzarako epaiak espetxealdi arindua ukatu dio Ibon Iparragirre preso politiko ondarrutarrari. Erabaki horren aurka egiteko abokatuek helegitea jarri dute eta helegite hori ahalik eta eraginkorrena izatearen alde egin dutela esan dute. Beste alde batetik presoaren ama egoeraz oso kezkatuta agertu da. Haren esanetan erabaki hartzerakoan ez medikuek ez eta abokatuek ez dute presoak duen arazo neurologikoa kontuan eduki. Iparragaldubaik plataformak eta oroar herritarrek behin eta berriro eskatu badute ere, Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzarako epaile Jose Luis de Castro Antoniok etxe kartzela egiteko aukera ukatu dio larriki gaixo dagoen preso politiko ondarrutarrari. Ane Ituño Iparragirreren abokatuak esan du, de Castrok sinatutako epaiaren arabera, Iparragirrek ez dituela etxe kartzela betetzeko baldintzak betetzen. De Castroren erabakiaren aurka egiteko Iparragirreren abokatuek helegitea prestatu dute, eta helegite hori ahalik eta eraginkorrena izaten saiatu direla esan dute. Beste alde batetik, Angelita Burgoa Ibon Iparragirreren ama oso kezkatuta dago. Bere ustez, ez abokatuek, ez eta medikuek ez dute presoak duen arazo neurologikoa kontuan eduki erabakia hartzean. Iparragaldubaik plataformak deituta asanblada informatiboa egin zen Martitzenean Alamedan. Preso politiko ondarrutarraren inguruko azken berriak eman zituzten, eta herritar guztiei zapatuan Navalkarneroko kartzelara egingo den elkartasun martxara joateko dei zabala egin zieten. Presoaren senideen esanetan, Iparragirrek asko eskertuko du eta beharrezkoa du jendearen babesa. Horrela ba, helegiteak aurrera egin eta auzitegiak epaia eman arte, gaixorik dauden presoen aldeko mobilizazioak aurrera jarraituko dute, bai Ondarroan eta baita beste hainbat tokitan ere. Markina Hemengo udala emakumeen eta gizonen berdintasunerako lehenengo plana osotzen ari da asteon. Eguaztenean plana osotzeko lan saioa egin eta gero, hurrengo batzarra datorren asteko Martitzenean izango da. Oro har, udal ordezkariek plana parte hartzailea eta herritarrek osotutakoa izango dela aurreratu dute. Uda aurretik diagnostikoa osatu zuten eta lehenengo zirriborroa prest dauka Markina Hemengo udalak. Euren esanetan, orain, herritarrek diagnostikoari ekarpenak egiteko aukera daukate. Diagnostikoaren laburpena eta txostena herritarren eskura jarriko dituzte eta 3 eratara lortu halko da. Alde batetik, herriko dendetan eta tabernetan eskuragarri jarriko dute. Beste alde batetik, diagnostikoaren txosten osoa udalaren web orrian edo udaletxeko harreran eskatu halko da. Azkenik, eta berrikuntza moduan, esku horrietan eta karteletan agertzen den QR kodearen bitartez txostena mugikorretara jaisteko aukera ongo da. Plana osatzeko saioetara etortzerik ez duenak edota saio osoan egoteko aukerarik ez dutenek ere, ondo etorriak izango direla jakitera mandu udalak. Saioetan parte hartzeko gainera, zaintza zerbitzua eskainiko dute, beraz, umeak ere ondo etorriak izango direla diote. Eguaztenean lehenengo saioa egin eta gero, datorren Martitzenean izango da hurrengoa. Planaren txostenaren lehen zirriborroa osatu ostean ekarpenak egiteko aukera egongo da. Udalak azaroko edo abenduko osoko bilkuran plana onartzea du helburu. Abuzturako berrituta egon behar bazuen ere Ondarrako Plai Musturreko lanek bere horretan jarraitzen dute. Otsaileko itsas denboraleak apurtu zuen Plai Musturra eta maiatzean hasi ziren konponketa lanekin. Oinarria desegonkor zuela eta lanak uste baino gehiago luzatu dira. Horrela ba, Ondarrako Plai Musturrak herritarrentzat itxita egoten jarraitzen du. Abuzturako konponduta egon behar zuen Ondarroko Plai Musturrak, baina oraindik konpontzen dihardute. Informazio iturri ezberdinen arabera, konponketa lanak egiten hasi eta Plai Musturraren oinarriak ere kaltetuta zeudela ikusi zuten beharginek. Horrela ba, lana luzatu eginda. Momentuz moilaren oinarria ondo jartzen ari dira, eta horretarako sakontzulatzen. Behin oinarria ondo ipintzen dutenean, gainerakoa konponduko dute, eta Plai Musturrak lehen zuen itxura antzerakoa edukiko du. Otsailaren hasierako itsas temporaleak gogor kolpatu zuen Euskal Herriko itsasartza, eta kalteak ere handiak izan ziren.
Ondarroko plai musturra erditik apurtu zuten olatuek. Moilaren azken zatian arrakala zabaldu zen eta jausteko arriskuan geratu zen plai musturra. Konponketa lanak maiatzean hasi ziren eta oraindik orain horretan dihardute. Edonola ere, konponketa lanak eginda ere, plai musturra ez da inoiz lehena zena izango. Hori bai, hurrengo itsas temporalea datorrenerako, oinarriak sendotuta, plai musturra beste behin ere enbatari eusten saiatuko da. Juan Jose Ibarretxe Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari ohiak hitzaldia eskaini zuen joan den astean Etxebarrian. Lehendakari ohia enpresagintzaren mundua aritu zen eta besteak beste kooperatibek egindako ekarpenak goraipatu zituen. Egindakoak ez etorkizunean ere kooperatibismoa funtsezkoa dela esan zuen. Hitzaldia entzutera hainbat lagun gerturatu ziren. Lanpostu berrien premia eskualdean izenburupean, Juan Jose Ibarretxe lehendakari ohiak hitzaldia eskaini zuen irailaren 24an Etxebarrian. Jose Luis Olasolo eta Azaro Fundazioko Ainara Basurkok ere parte hartu zuten jardunaldian. Besteak beste, Ibarretxek gizartearen egungo baloretaz eta beharrizanetaz jardun zuen. Horrela ba, enpresen sustapenean, kooperatibagintzak orain arte egindakoak eta aurrerantzean ere egin dezakeen ekarpena bere bizikoa dela azaldu zuen. Izatez bera, ekonomilaria dela argitu zuen alaber. Mondragon taldeko esperientzia kooperatiboak egindako ibilbideari errepasoa egin zion Olasolok. Talde horretan, urte luzeetan egindako esperientziatik, ekintzailetza kooperatiboaren abantailak azpimarratu nahi izan zituen azken horrek. Beste alde batetik, Ainara Basurko Azaro Fundazioko ordezkariak Lea Artibain ekintzailetza prozesuak bultzatzeko eskaintzen diren zerbitzuak gogora ekarri zituen. Azaroko behatokiari erreferentzia eginez. Hitzaldia Alkarregin elkarteak antolatuta egin zen. Uda sasoia atzean laga dugu eta horrekin batera jaiak ere gero eta gutxiago ospatzen ari dira eskualdeko herrietan. Dena dela Markina Semengo Arretxinagan eta Mutrukoko Mijoan goigoitik ospatu dituzte San Miguelak eta San Jeronimoak urrenez urren. Batean eta bestean jaigiroa izan da nagusi asteon. San Miguel egunean goizetik ibili zen jendea Arretxinagan. Mesa nagusia entzun eta plazaren inguruan jarri ziren ikusleak zerutxu dantza taldearen ikuskizunagaz gozatzeko. Ohitura den legez, Xemengo ezpata dantza eta aurreskua dantzatu zituzten Xemengo udaletxe zaharraren aurrean. Gogoz txalotu zuen ikuskizuna plaza bete jendek. Dantzaldiaren ostean, La Orkestina Molto Bibatxe taldearen kontzertua hasi zen. Joan den asteburuan ere, giro ona izan zen nagusi Arretxinagan. Tortilla txapelketan esate baterako, 13 tortilla aurkeztu zituzten, eta haien artean Javier Kaltzakortarena izan zen onena. Gainerako ekintzak ere jendetsuak eta girotsuak izan ziren. Bestalde, Mutrikuko Mijoa auzoan ere jaigiroa izan da nagusi. Izan ere, auzotarrek San Jeronimo jaiak ospatu dituzte asteon. Martitzenean adibidez, Usadio zaharrak gogora ekarriaz ospatu zituzten festak. Mijoara joan zirenek 11 egiten zuten bitartean, Nafarroatik etorritako Kañamares anaiek egurra lantzeko hainbeste tresna eta lanabes ekarri zituzten. Denak ere garai batean erabiltzen ziren bezalakoak. Tresneria ikusgar jarri zuten eta Mijoan elkartu zirenen artean ikusmin handia sortu zuten. Horrekin eta beti-betiko ekintzekin, San Jeronimo jaiak datorren urtera arte agurtu dituzte mutrikuarrek. Eta asteburuari dagokionez asteon Markina Semenera joko dugu. Izan ere bihar kantu bazkaria egingo dute herritarrek. Eta kantu bazkari horri Egoaixe izena ipini diote. Denaren gainetik kantaldi bereziak abesteko zaletasuna duten ume gazteetan nagusiak batuko dituela esan dute antolatzaileek. Dantxarineako kantu bazkariak bertora ekartzeko helburuagaz antolatu dute kantu bazkaria herritarbik Markina Semengo udalaren laguntzagaz. Biharko kantaldi bereziak abesteko zaletasuna duten ume gazte eta nagusiak elkartuko ditu. Ordu batetan jarri dute hitzordua, kontzekupean. Angel Mariezkurrena Dantxarineako kantu zaharren egunaren antolatzaile ezagunak ateratuen liburua banatuko dute trikikantu poteoagaz hasteko. Bazkaria Lea Artibai ikastetxearen jantokian izango da. Angel Mariezkurrena kultur dinamizatzaile eratxundarra izango da aurkezlea, eta eskualdeko zein Nafarroako musikariek parte hartuko dute.
Musika, jolasak eta lehiaketak uztartuko dira jaian, eta ez da ezustekorik faltako. Kantu bazkarian parte hartzeko txartelak 20 eurotan daude salgai, hainbat denda eta tabernatan. Gaurko zausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurre egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikuan berriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan, eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu on auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zoriontsu zera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorni